Azaroak 25, emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako eguna. Aurten ere, Baztandarrak Elizondoko plazan elkartu gara. Egunero, emakume izate utxagatik jasaten dugun 1000 formatako indarkeria salatzeko, entzunarazteko, ez isiltzeko. Aurten ofizialki 5 emakume erail dituzte Euskal Herrian. Etxean, karrikan, egunez zein bestaz pairatzen dugun indarkeria izugarria da. Baina egunero entzuten ditugun datu estatistiko, ehuneko, berritxar eta estimulu guzti horiek maiz ez zaizkigu aski. Ez gara ohartzen violentzia zein itxuratan agertzen zaigun muturren aintzinera. Baztanen ere badugu zer pentsatu eta zer egin egoera honen aitzinean. Haunitzetan ez dugu violentzia hori ikusi nahi, ez dugulako nork sortzen duen ikusi nahi. Gure familia, kuadrilla, familiako lagun, kuadrillakon lagun edo kuadrillakon lagunen familiakoa delako. Edo erasotua ez delako gure kuadrillakoa, familiakoa, kuadrillako laguna, familiako laguna edo familiakon lagunen kuadrillakoa. Ernatu eta violentzian oinarritzen ez diren jarrerak sustatu behar ditugu. Jaso duguna dudan paratu eta bizi libragoak irudikatu. Irudikatu eta sortu. Egin. Horretarako elkartu gara gaur Baztandarrak, lanean segitzeko, indarrak hartzeko eta Baztan herri feminista eraikitzeko. Gora borroka feminista! Gora! Gora borroka feminista! Gora borroka feminista! Bueno, orai, lau aizetara taldea jokotu bizpairu kantu eta gero ekitale emango diogu itxiera mutildantza dantzatuz. Orden, esker mil hor bezaten guztiai, eta orain, hoxe. Oin entzungo duzuna, oin entzungo duzuna, oiukatzen zuna osoa, funtzionariari langilea, tabernariari mozkorra. Oin entzungo duzuna, esan zuen presoak oiukatu maitalea, natxaienak lurrari, erizainari gaixoa. Oin entzungo duzuna, oin entzungo duzuna, entzun zen behin irulei, entzun zen oionen, entzun zen herri berri. Gertatze arzena, ez da inoiz gertatuko, gertatzen ari delako, eta bada garaia. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza, berreskuratzeko dugunagatik, topa egiteko zara, botilardorik eta ez badu uzten kantu bat Espainetan,
estatua dardarka eta ailegedi estuak, emakumeak gaude ia lertzean, garrasi bat